Badakizue ze instrumentu den? Bai, gaur gitarra elektrikoa ezagutuko dut! Kaixo, zuk ere gitarra jota dezu? Ke ba, baina badakit. Normalean 6 ari dituela eta ari pultsatuen familiakoa dela. Tira ba, hasteko ez da gutxi. Gehiago jakin nahi? Jakina, guztiak familiakoa dira. Bai, batzuk gorputz solidokoak. Beste batzuk kutsadunak. Eta hau kutsardikoa. Zergatik da kutsardikoa? Ba begira, kutsa daukalako, baina ez hain zabala. Eta denak desberdinak dira, baina soinu bera egiten dute? Bai, batzuk gehiago jotzen dira, jazz estiloan. Eta beste batzuk estilo rockeroagoetan. Edo metalean. Hemen daukagu burua, lepoa eta gorputza. Buruan dauzkagu klabijak, lepoan, biolinaren familian ez bezala, trasteak dauzkagu. Zertarako? Trasteek laguntzen dute notak afinatzen. Eta gorputzean zubia eta elektronika. Argailuak eta potentziometroak. Eta hau? Hau, argailuak aukeratzeko palanka da. Aukeratzen du zein argailuk hartuko duen gitarraren soinua. Baina ez da ezer aldatzen? Ikusi nahi alduzu barrutik. Bai. Begira, hemen daude argailuak eta palanka. Wow. Baina, itxaron. Hau, gitarra elektrikoa da, eta jotzeko amplia, kablea behar dituzu. Kablea! Begira. Aizu, baina amplifikadorea piztu behar da. Claro, amplifikadorea. Badakit! Volumena igo behar da, potentziometroarekin. Lasai. Orain, jotzen ikasiko dugu. Eta nola jotzen da, ba? Ba, nahi izan ez gero, gitarra klasikoa bezala, atzabalekin. Edo tapin eginez. Edo bestela, horekin. Buak! Begira! Zer ditudan? Nondik atera dituzu hainbeste? Leku guztietan aurkitzen dira. Ei, pua badaukazue, jo gurekin. Jude
ikasiko dut.